Gainera, antzokoa da, Alegiko Intxurre klubekoa, eta jasotzagun txalo handi batek bera da, Arkaitz Burua! Arkaitz Burua gontzatuko da, Arkaitz Burua estarà Guarabe Rojo, eta honek urdin ezarituko dara jasoko dugu, ahora recibiremos a que Guarabe Azul en esta final de cuarto y medio. Bueno, ba, urdin ezarituko dara, zehan unikoa da, jokoa da ikurbean dabil, hemen entzi urte ditu, eta bera da, Biken